Saio honetan erakutsiko ditugun jokuak edo kirolak, hemen Euskal Herrian egiten direnak badira ere, apunteria jokuak direnean mundu guztian oso hedatuak daude. Herri bakoitzak bai tresnerian, bai joku zelaian bere ezaugarri bereziak erakusten dituelarik. Esan bezala, apunteria jokuak anitz dira gure herrian. Horregatik, 2 saiotan aurkeztea erabaki dugu. Lehenengoan, Euskal Herrian jolasten diren 4 bola joku mota ezberdin erakutsiko ditugu. Euskal Herrian bola jokua aintzinako ohitura dugu. Herririk txiki eta izkutuenean ere erraz aurki dezakegularik bolatokiren bat. Bolatokien sortze garaiari buruz ez daukagu ezer idatzita, baina herriko norbaiti bolatokia noizti dagoen galdetuko bagenio, erantzun jakina jasoko genuke. Bolatokia betidanik. Honela, bolatokiek eta herrietako ohiturek zeinen lotura handia duten adierazten zaigu. Herrien ohiturak eta ezaugarri etnografikoak hain hurbiletik eta sakonki aztertu dituen Telesforo de Aranzadik eskulekoa duten bolak Euskal Herrikoak direla dio. Euskal Herriko bola hauek deskribatzeko, bola joku mota baten araudiak dioena aipatuko dugu. Bolak 7 kilo pisatuko ditu gutxienez eta 8 gehienez. Diametroa 24 zentimetrokoa izango du. Eskuleku modura 2 zulo izango ditu, bat borobila atzamar lodia sartzeko eta bestea luzeska beste 4 atzamarrak sartzeko. Arte egurraz egina egongo da. Dena den eta aurrerantzean ikusiko dugun bezala, urteak pasa ahala neurri eta ezaugarri hauek aldatuz joan dira. Eta gaur egun pisu eta neurri ezberdineko bolak ikus daitezke. Txirloekin gauza bera gertatzen da, toki bakoitzean ezberdinak dira.